heldu dira! Lehenik eta behin esan behar da, naiz eta orain hasi garen, aurtengo korrikako azken ukituak ematen, jende asko egon dela aurrez lanean, eta naiz eta korrika urte ez izan, aurrekoan ere hortxe egon zela talde bat buru belarri lanean. 20. korrika honi dagokionez esango duguna da eskualdeka, batzordeak osatzen hasita gaudela. Kasu honetan Tolosaldeko 28 herrietako ordezkariekin talde bat osatu dugu, eta honi Andoaingo ordezkaritza bat ere batu behar zaio. Eta hemendik eskerrak eman, herrietako bolondrez edo voluntario guztioi korrika egiten laguntzeagatik. Korrika kulturala ere martxan jarrita dugu edo antolatzen hasia gara, ezin dugu detaile gehiegirik eman, sorpresa moduan utziko dugu, baina bai aurreratuko dugula, bai Leidorren eta bai Basteron ekitaldi politak antolatu ditugula. Basteron, martxoaren 11an erradikalak gara saioa eskainiko dugu. Esan dezagun bertso eta bakarrizketa saio bat izango dela, humorez eta ironiaz jantzia, eta horretaz gainera apirilaren 7an Leidorren ez tokiru euskal musikagintzaren benetako istorioak emanaldia izango dugu, Patxo Telleri eta Mikel Martinezekin. Apuntatu ondo agendan martxoaren 11, ze Basteroko emanaldiaz gainera korrika iragartzeko festa egingo dugu Tolosan. Ez dugu informazio gehiegi eman nahi, ze festa benetan polita eta berezia izango da. Kontuan hartuz aurtengo 20. dela eta saio ekitaldi berezia dela. Orain herrietako ordezkariekin hizketan ari gara, herriz herri, ikusteko zer egin daitekeen, Jendeak 2 urtez behin beti erakusten du harrera ona, Hor gauza bat beti azpimarratu nahi dugu, argi esan nahi duguna da, korrika laguntzaile izaterakoan ez duzula pin bat erosten. Ze batzuk esaten dute, bazatoz zure pina saltera kontu ez da hori. Pentsatu behar duguna da, korrika laguntzaile egiten garenean edo korrika laguntzaile egitea erabakitzen dugunean, amets bati indarra ematen ari garela, Aurten hasi eta datozen ekitaldietan, zozketak egingo dira korrika laguntzaileen artean, ez hori bakarrik. Txartelarekin gogoratu behar da Euskal Herri osoko 100 dendatatik gora sartuta daudela sare horretan, eta txartela erabiliz deskontuak eskuratu daitezkela. Erropa eskuratu nahi duena, zer egin behar du? Aukera desberdina ditu. Gaur egun teknologia berriei esker etxetik bertatik erosketa egin dezake. Korrikaren web orrialdean, irubebikoitzkorrika.eus web orrialdean. Horretaz gainera esan behar da, herri alde bakoitzean badela bere denda, Gipuzkoako kasuan Donostian Berretxan dago denda, lehendabiziko solairuan. Eta horretaz gainera aleginduko gara, noizean behin kale salmentak egiten. Lehendabiziko egunean, hori da, apirilaren 4an asteartez, 7:10 gutxi aldera sartuko da Lizartzatik, handik ja Leaburu Txaramara joango da, Tolosan 10:00 sartuko da, Tolosa zeharkatuko du, Iurreko rotondo horretatik, San Frantzisko ibilbidera, eta gero ja, Anu eta Irura aldera etorriko da, Zizurkien 10:00 gutxiak aldera egongo da, gutxi gora bera, eta handik Adunara eta Adunatik Andoaina. Andoainetik gutxi gora bera 10:05 aldera ateratzea espero da. Hori hurrengo saiorako, apirilaren 8irako iratzargailua goizago jarri beharko dute, ze goizeko 5 aldera sartuko da Ordizitik ikastegi eta aldera, handik Alegi eta Amezketara joango da, eta handik bueltan Zaldibi eta Ordizi aldera. Beraz, bi aukera izango ditugu, hemen eskualdean, bi aldiz pasako delako.